Nik ikusi bera ezin dut esan egin nebanek. Zen nienengoan errefugio barruan. Baina etorrite, gurutze aldetik etorrite, lehenengo bombea tximlarreko igoeraren aldetik, bigarrena erdiko bidean, da bestia Ibaizabal lehen pasoan. Horrik, irurek, bata bestian atzean, eta guk urten genduanean, alarma joan zanean, eta urten genduanean, ez egin duen beste ikusi, aneguan desastre guzti baino. Matematiko, botateko, ba nik uste dute zirela geur dinot. Oztuen, orduen esaten genduan, altu ebiltzela. Bai, arek ezien berrometotik gora ezien ibiliko abikabideak. Bestela ezilein orduko teknikeagaz, ezilein hain garbien iruateak sarratu. Bueno, jeuzi zala argi dago. Iraragorri jokalariek etxean nonukan, badakizu, oinan restoranan hotel antzeko bat dago. Haren aurrean egon ziren, da uste dut momentu honetan oraindik handago zela bere aztarnak. Han bizizean gurtu bai tarrak, periko gurtu bai, peina, horrek etxea da barberie antxe eukan, eta hori hankasgora joan zen, bombakaz. Besterik, zugutzukorik, nik enaz gogoratzen, izango zirean, baina enaz gogoratzen. Zer bat dinot, guk apurbet Republika Independiente ginen, tximilarren.